ikusiko ditugu, bat bihiru, hemen da miru saioan, laizter arte eta zoriontsu izan. Arratsaldeon guztioi, Kote Cabezudo argazkilariari 28 urteko zigorra jarri diote bortxaketa, sexu abusua eta haur pornografia egotzita. Magistratuek zehaztu dute gauza bat dela argazkilariaren estudioa, beren borondatez joatea eduki sexualak dituzten argazkiak egitea eta dirua jasotzea eta beste bat argazki saioek iraun bitartean, argazkilariak nahieran jokatzea emakumeen gorputzarekin. Euskal LGTBI behatokiak Gasteizko Legebiltzarreko taldeei eta Araba, Bizkai eta Gipuzkoan erregistratutako LGTBI elkarte guztiei proposatu die lan maila eratzea 3 probintzietan LGTBI kolektiboaren eskubideak bermatuko dituen lege integral bat sortzeko. Izan ere, Ceuta Melillarekin batera, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan zonalde bakarrak dira LGTBI kolektiboa bereen eskubideak bermatzeko araudirik dutena. Bestalde, Espainiako Ministroen Kontseiluan transen berdintasun erreal eta iraunkorra egiteko legea aurkeztu du. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidas por parte del Estado y también sin ningún informe médico.
Translegetik abortura, nazioartean Amerikako Estatu Batuetako Auzitegi Gorenak abortu eskubidearen babesa baliogabetu du. Dagoeneko, Amerikako Estatu Batuetako 9 estatu errepublikanok debekatu dute abortua, eta beste 20 neurri murritzaileak espero dira. Erabakiak aldeko 6 boto eta kontrako 3 izan ditu. Bestelako gaiei helduta, oraingoz Nador eta Melilla arteko muga zeharkatzeko ahaleginetan 37 migratzaile hil direla barkatu baieztatu dute. Nahiz eta kopuru hori handitu egingo den ziurrenik. Horren bestez eta estatu indarrek neurri gabe jokatu dutela iritzita gertakariak argitzeko ikerketak eskatu dituzte Espainian, Marokon eta nazioartean. Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak berriz, Marokoko indarraren aparteko jokabidea goratu du. Alaze iritzi dio gurean gaiari Iñigo Aduriz eldiario.eseko kaztariak. Espainiak Marokorekin lortu zuen akordio berri hori, azken finean izan dela, Marokok ikusi dugun jarrera hau izatea etorkinen inguruan, ez? Hain zuzen ere indarkeria erabiltzea, baita ere erailketak eragitea, ze gobernuz kanpoko erakundek esaten duten bezala 37 hildako daude dagoeneko, ostiralean gertatu zenarengatik, eta badirudi hori da estatuak ordaindu behar duen prezio hori, ez? Marokorekin lortutako akordioarengatik. Badirudi Marokorekin lortutako akordio horrek eragingo duela etorkin gutxiago etortzea, baina saiatzen direnek arrisku askoz gehiago izatea, ez? Orduan, seguraski helburu hori pertsona gutxiago iristearena lortuko da, baina behintzat estatuaren irudiarentzako eta estatuaren moraltasunarako eta giza eskubideen errespetuarentzako nik uste oso berri latza dela azken. Nazioartean ere, Exhibition Rebellion eta Fridays for Futureko 30 bat ekintzaile Pedro Picassoren Gernika kuadraren aurrean etzan dira 10 minutuz. Madrilgo Sofia Erregina museoan, aste honetan Madrilen egingo den NATOren goi bileraren aurka protesta egiteko. Ekintzaileek azaldu dutenez, ekintza ez bortitza izan da museoko areto batean. Parte hartzaileak lurrera bota dira, hiltzeko itzurak eginez eta horietako 4 galaz jantzita eta agintari handi itzurak eginez, topa egin dute Brahmsen 3. sintonia entzutean. Poloniako agintariek Pablo González kastaria atzerotu zuten duela 4 hilabete. Espioitza egotzita, harrezkero bere familiak ezin zaindu urarekin hitz egin. González kartzelan dago barkatu bere familiarekin eta Gonzalo Boye konfiantzako abokatuarekin hitz egin ezinik.
Hala salatu dute astelehen honetan, Oiana Goiriena, bikotekideak eta Boiek berak Gasteizko legebiltzarrean. Gustako lekidaz, behintzet, Espainiako gobernuen aldetik, nia zuzeneko komunikazio bat eukitzie, esateko zikeran be, zer da bizen eitzen, zer espero aldoten, ze erantzun jaso daben Poloniako gobernuen aldetik, eta badakit izile izen bideuela, sekretu izen bideuela, eta bueno, zikeran be, pribautik, sekretupin, totalmente munduko diskrezio guztiaz, baina eskertuko neke zikeran be azalpen bat Espainiako gobernuen aldetik. Neuri zuzenin, beran emazte modun, gane uste dut, zorri aztela, zeo zer, esatie. Eta besterik ez, hemen 4 hilabete pasaudiz, eta segiten gu bardin, eta eskatzen gune da, hasieran eskatuten genuen bardine. Telefono bidezko komunikazio zuzena, bizita balizetie, eta abogaduen bizitie, beran defentzie lantzen segiduteko edo lantzen azteko kasuan. Asteburukoak berreskuratzen, osasun publikoaren alde inbertsio handiagoak egiteko eskatu diote igandean, beste behin ere Eusko Jaurlaritzari. Satze, ELA, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek deituta, milaka lagun kalera atera dira Bilbon, eta lehen mailako arretaren egoera larria salatu dute gainera. Eta Nafarroan larunbatean torturen nazioarteko egunaren bezperan, 1960tik 2012ra Nafarroan torturatuak izan ziren 829 pertsonaren izenak entzun ziren Iruñeko kaleetan barrena. Nafarroako torturatuak sareak deitutako manifestazioen amaierako mezuan. Oain dela urte batzuk elkarteen aldarrikapen nagusi ikerketa izan zen. Gaur egun erran dezakegu ikerketa martxan dela. Hortaz aparte esan oinarri nagusia eta ezinbestekoa dela ikerketa hurrengo aldarrikapenekin aurre egin ahal izateko. Aitortza, erreparazioa eta aserrepikatzeko bermea ezinbestekoa diela, badakigu ibilbide luzea izanen dela, baina ziur gaude ere lortuko dugula. Iruñean ere, Joseba Ziron, Iruñako EH Bilduko zinegotziak, azaldu du naizen 2 urteko pandemiaren ondoren normaltasuna berreskuratzen ari den Sanferminen atarian gaudela. Baina Nafarra Zumaren eta Enrique Maieren hainbat erabakien ondorioz baldintzatuta datozela. Azimarratu du ere, irundarraren gehiengoak gutxiengoan gobernatzen duen eskuina alkatetzik kentzea eskatzen duela. Solo hay un nubarrón, por así decir, que son los nubarrones que continuamente está dibujando el señor Enrique Maya, ¿no? Que de ocurrencia en ocurrencia pues va enfadando a todos los sectores de la ciudad, ¿no? Amaga con suspender el protocolo contra las agresiones sexistas, enfada a los colectivos de personas migrantes mandándolos a trinitarios, en fin, ahora los vendedores ambulantes también. Yo es que creo, me da la impresión de que, por supuesto, todo lo que huela a popular lo lleva fuera del centro. Yo creo que solo se entiende esto desde una perspectiva, ¿no? El señor Maya se despierta todas las mañanas con la idea de enfadar a alguien, ¿no? Y eso es lo lamentable. Y por eso yo, desde luego, no quiero perder la oportunidad de pedir a la gente que tenga mucha paciencia, que seguro estoy que va a haber muchísimas provocaciones. No hay que caer en las provocaciones, lo que hay que pensar es que al cortijo del señor Maya le quedan nada más 350 y tantos días y que son sus últimos años.
Iruñeatik Andoainera epaileak deklaratzera deitu du Ernaiko Buruntzaldeko gurutze frankista eraiztegatik. Gazte erakundeak bere gain hartu zuen ikur frankista bota izana. Espainiako Abokatu Kristauen Federazioak jarri zuen haien aurkako salaketa. Bada, gaurkoan estatuaren biktimak aitortzeko urratz instituzional garrantzitsuak nabarmendu ditu foru sozialak. Horrela, legediaren zehar emandako pausen ondoriotzat jo dituzte Nafarroako parlamentuak eta gobernuak azken asteetan hartutako erabakiak. Foro sozialeko ordezkariek adierazi dute ezinbestekoa dela biktima guztiei egia, justizia eta erreparazioko eskubidea bermatzea eta biktimenganako diskriminazio adierazpenak baztertzea. Haien esanetan helburu horiekin bat egiten dute azken asteetan Nafarroako parlamentuak eta gobernuak hartutako erabakiek. Larunbatean egingo dute Pirinioetako bidea Gure Eskuk, Biltzar Nazional Katalanak eta Kataluniako Txangozale Erakundeen Federazioak erabakitzeko eskubidea lortzeko bidean herri gogoa berpiztea ezinbestekoa dela uste du Gure Eskuk eta deialdiarekin burujabetzaren aldeko aldarrikapena nazioartera ere zabaldu nahi dute antolatzaileek. Josu Etzaburua Gure Eskuko bozeramailea izan da gaur gurean. Bi herriok elkar hartuta zarritan esaten da, gutariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barruraldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ekonomiako gai helduta bihar Alkontzako fabrikako 25 kaleratzeen kontrako epaiketa da. Berengoko plantaren etorkizunaren alde eta euren lanpostuen defentsan greba mugagabeari ekin zioten otsailaren 28an. Pentsatzen dugu hau urte bat edo bi urte bakarrik jarraituko duela. Eta hau hiritarrek nahi duena da planta horitzen. Ez gara jarri ez enpresarekin, ez hiritar, ez Norgestion, ez dugu deitu inor, eta ez dakigu ezer. Bakarrik dakigu aste artean dela epaiketa. Hori dakigu, inork ez dago mugimendurik egin. Eusko Jaurlaritzak ere ez. Orain dela pasan astean edo horrela ere, generale zen ere, eta bueno, gauza bera esan ziguten. Hitz politak, baina ezin dutela ez egin. Eta bozkaderatuak ere, daude lan honetan, baina gero ere Alkontzaren futura ikusten dugu oso txarra dela.
Algun nahi dugu guztia sartzea lanera ez da bere, baina ere nahi dugu hori futuro bat jartzea mai gainean. Ikusteko zer egingo duten gugaz, edo zer. Eusko Jaurlaritzak Irizarreri emango diola orain Adunako plantan akzioak erosiko duela bateriak egiteko. Orduan, zelan ematen zaio enpresa bateri dirua beste enpresetan desegiten dagoen lanagatik. Hezkuntza sistemak beharrezko tresnak eta baliabideak jarri behar lituzkela ikasle guztien euskalduntzea bermatzeko uste dute 3 herritarretatik 2. Telesforo Monton Euskal Herrigintza laborategiak argitatutako naziometroaren 4. neurketaren arabera. Gaiari heldu dio gurean, Josu Etzaburu gure eskuko bozeramaileak. Momentu batean aipatzea herritarron buruan edo lehentasunetan ez omen dago, estatus politikoaren inguruko kontu hau, baina ez aitortzea ostera, behin eta berriro mairatzen diran eta plazaratzen diren hainbat argudiok ere desmobilizatu egiten dutela, esaterako ez dela tokatzen. Nolatan ez da tokatuko ba? Estatus politikoaren eztabaida hain garrantzitsua da, gure 21. mendeko etorkizuna, herri gisa, zera egingo duena, markatuko duena da. Beraz, guk espero duguna da, naturaltasunez, eztabaida hori ematea, eta batzuren eta besteen argudioak mairatzea, herritarron parte hartze hori ere hor gauzatzea, eta gero, herritarrok erabakiko dugu zein nahi dugun izatea gure estatus politiko berri hori. Gaizatuta berriz, azpiegiturei helduta, trenaren aldeko Nafarroako eta Arabako plataformek Burgoseko kolektiborekin batera, tren sozialaren alternatiba eraman dute Madrilgo Kongresura. Madrilgo Kongresura HTaren alternatiba bat eraman dute. Korridore berri bat eraiki beharrean lehendik dagoen bidea egokitzan datza, eta ministerioaren proposamenak baino 1.500 milioi gutxiagoko kostua izango luke. Trenaren aldeko Nafarroako eta Arabako plataformak Burgosko kolektiboarekin batera Kongresura joan dire irtenbide horren berri emateko. Irtenbide horretara heldu dira ingeniari talde batek egindako azterlan batean oinarrituz. Azterlan horren arabera lehendik dagoen trazaduren jarduta proposatzen da, trenbideko abiadura handiaren eskakizunekin bateragarria izan dadin. Proiektatutako azpiegiturak baino askoz txikiagoak lirateke kostuak abiadura handiko trenek soilik erabiltzeko trazadura berriak proposatzen baitituzte. Gainera HTarekin alderatuta gizartan eta ingurumenan eragin txikiagoa izango lukela nabarmentzen da. Bien bitartean Euskalia eta Nafarroako korridorea lotzeko trenbide konbentzionala aprobetxatza proposatu du EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean, baina ganberak ekimena atzera bota du. Oraintxe bertan, Europak ere onartzen duela sare oinarrizko horretan ez dela egon behar abiadura handiko linea berri bat Iruña eta Gasteiz lotzen, baizik eta linea konbentzionala hobetu egin behar dela, modernizatu egin behar dela. Unai Fernandez de Betoño EH Bilduko legebiltzarkideak adierazi duenez, Espainiako gobernuak abiadura handiko trenaren lanetan inbertitzen duen dirua ez da beste azpiegitura batzuetara bideratzen, Adifen eta Renferen proiektuetara esaterako. Espainiak EAEko Euskal Y-koan inbertitzen duen diru guztia, dala diru bat ez doana beste azpiegitura batzuetara. Eta horrela ulertzen da Renfek eta Adifen azpiegiturak daukaten gainbera EAen. Testu inguru honetan Elkarrekin Podemos Iuko legebiltzarkideak adierazi du trenbidea egokitza beharrezkoa dela, gaitasun ezaugarri eta batez besteko abiadurak hobetuz. Hori ala EH Bilduren proposamena ingurumenarentzako hobeagoa dela eta ekonomikoagoa dela deritzo. Gainerako alderdiak baina subiranisten proposamenaren aurka agertu dira. Alternatiba izango da, konsensuaren alternatiba eta alternatiba hobiena. Gauzak horrela Eusko Jaurlaritzak Euskalia eta Nafarroa lotzeko lanean jarraitzen du. Teknikoak denbora asko daramate lanean, Nafarroako loturaren inguruan, eta espero dugu laster ministerioarekin eta Nafarroako gobernuarekin bilera bat izatea, erabakiak hartzeko eta aurrera egiteko.
Bilera horretan oporren aurretik erabakiak hartu eta urrats berriak emango dituzte. Bada aurreko asteetan izpide izan denari helduko diogu jarraian. Nafarroako suteak jada kontrolpean direla balorazio egiteko ordua iritsi da. Eta horra hor, LAB sindikatuak Nafarroako suhiltzaileen zerbitzua berrantolatzeko eta indartzeko eskatu du. Eta aldi berean azken urteotako gabeziak salatu dituzte. Nafarroan ia 15.000 hektareak kiskali ziren iragan astean suteengatik. Foru erkidegoko suhiltzaileak lan handia izan zuten aurretik. Are lan handiagoa esaterako ekainaren 14an Leire Mendilerroan sutea piztu zenean. Zangozako parkean 3 suhiltzaile baino ez baitzeuden laneko txandan. Halaxe adierazi du LAB sindikatuak hori baitzen ezarritako gutxienekoa eta praktikan egunerokoan gehienekoa dena. Orain dela 20 urteko plantilla bera mantentzen dela gaineratu dute, gutxienez 3 suhiltzaile parke bakoitzeko eta hori zalantzari gabe ez dela nahikoa egun dituzten zerbitzu guzti erantzuteko. LABek Nafarroako suhiltzaileetan duen sail sindikalak urteak daramatzo zerbitzuaren gabezia salatzen, eta egun hauetan bizi izan den egoeraren ondoren inoiz baino nabarmenago gelditu dira gabezia horiek sindikatuaren arabera. Hori ala Nafarroako suhiltzaileen zerbitzua berrantolatzeko eta indartzeko eskatu du. Nabarmendu du Nafarroako suhiltzaileetan egitura langileak eta oihanetako suteen berariazko talde bat falta direla. Bestalde Amparo López barne zuzendariaren dimisioa eskatu du sindikatuak Nafarroako gobernuak baso sutekin izandako aurreikuspen alertagaitasun eta prebentzio neurri faltagatik. Era berean UPN alderdia kritiko agertu da Foru Erkidegoko gobernuarekin eta Javier Esparza UPNeko presidenteak Javier Remirez presidenteordearen dimisioa eskatu du. Remirezek berak tragediaren erabilera alderdikoia egitea egotzi zion Navarra-Sumako bozeramaileari eta salatu zuen haren kritikak zalantzan jarri dituela babes zibilan aritutako talde osoaren gaitasuna eta kudeaketa. Testuinguru honetan Maria Txibite Nafarroako presidenteak adierazi du iragan asteko suteak itzaltzen jardun zuen taldeak erantzukizunez jokatu zuela. Datozen egunetan emango ditu gobernuak azalpen gehiago parlamentuan. Ordea, aurten Arabako gurutze gorriak 150. urteurrena ospatu du. Beraiekin izan da hamaikako lantaldea eta urte hauetan izandako aldaketak eta askotariko lan esparruetan egiten duten lana azaldu digute. Eta horrekin utziko zaituztegu besterik ez zurraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean aranaieran hamaika.eus atarian. Onda izan. Gurutze gorria Henry Dunant suitzarrak sortu zuen. Araban 3. Karlistadan jaio zen Estanislau Urkijo Ilandaluze orduko ahaldun nagusiaren eskutik eta beste 100 pertsonen laguntzarekin. 150 urte hauetan aldaketa anitz izan ditu erakundeak izan ere hasieran zaurituak artatzeko sortu zen eta gaur egun beste helburu eta lan esparruetan aritzen dira lanean. Bere garaian sortu zen, gudan zeuden pertsonei zaintza emateko eta baina gure gizartea ere modernizatzen edo aldaketak ere izan ditu, eta horren aldaketan guk ere 150 urtean pentsatu hasi zen horrelako gaiekin, eta gaur egungo gaiak edo gaiak nagusienak dira erreflexiatuak, gizarte arloan behar duen jendea edo laguntza, eta hori da gaur izango zen gurutze gorriko beste arlo dituk, badauka ere gazte talde bat, osasun arloan ere lan egiten dugu, prestakuntza arloan ere, ez dugu enplegu arloan ere, ez dugu galdu beste gaiak ere, baina gauzak aldatu dira, gizarte aldatu egin da, eta gurutze horrekin aldaketa horiekin batera, nik esaten dudan bezala, azkenean gurutze gorria niretzako da iceberg bezala. Azkenean punta bat bakarrik ikusten da, baina azkenean ura azpian gauza asko daude. Egun, gurutze gorrian parte hartzeko aukera eta modu desberdinak daude, bai aurrez aurrez, baita telematikoki ere bai. Baita ere gaur egun daukagu hori voluntario virtuala edo, adibidezuk ez dakit hemen bizi ez bazara, edo ez daukazu gure ordutegi barruan edo aukeran egiteko, badaude gaiak eta gauzak egiteko zure etxetik eta beste ordutegi batekin. Beraz, aitzakiak ez dago nahi baduzu gurutze gorriko parte izatea, aukera ezberdinak dituzu gurekin parte hartzeko.
Urteurren hau ospatzeko hainbat jarduera burutu dira, horietako garrantzitsuena Suzien desfilea. Gauzia da errekonozitzea lehen egon diren voluntarioak, orain daudenak eta egongo direnak. Egin genuen martxa bat edo desfile bat antortxakin. Pandemiak eragindako egoerarekin batera voluntarioek gora egin zutela adierazten dute. Egoera zaila, baina zoriontzua bezala gogoratzen dute. Eskertzeko da, ze hori pandemia sortu zena eta hori jendea lantokiak eta itxita zeuden ez dakiz eta orduan jendean ez zuen, azkenean sentitzen zuen behar zait egin behar zuela, eta orduan pila bat jende urbildu zen gurutzaraino, eta gainera hori ere, eman digo aukera ere, jendeari ezagutzeko zer egiten duen gurutze gorria.